La tierra en casa. Gabon entzuleo, zer modu zaudete? Gaur txantxigorreratean bi famatu izango ditugu. Txantxi, txantxi, txantxigorri, txantxi, txantxi, txantxigorri. Itxaroten diogun bitartean, reggae kantu bat jarriko dugu. Jadanik jakingo duzu erortu diren, ezta? Ongietoreak emango bizkidagu, Lima eta Miguel Ibasari. Gabon, Lima eta Miguel. Gabon. Zer modu zaudete? Oso ongi bai, bikain. Izan zuen bizkidagia. Kanta berri asko daude eta bideoklip bat dago. Bai, nik uste dut aurten arrakasta gehiago izango dugula disko berri honekin. Begi bat dago. Rin. Kaixo, horrekin hitz egitera nahi? Ni Victoria naiz, Irunekoa. Oso ondo, Victoria, bota galdera ba. Noiz izan eta zeu kontzertua Irunen? Ez gara joanen, baina Donostian egingo dugu, Irunetik oso gertu. Bale, agur, hau neskatxa. Iragarki bat eta guardatuko gara. Honekin aurkeztuko dizuegu Bimba eta Miguel Boseren disko berria. Sin mirar atrás, Salgai kotxeilaren lauan. Piribiri, pipi. Itzuli gara. Oso gogora izan da bideoklipea egitea? Bai, nahiko gogorra izan da. Baina merezi izan da egitea. Kontatzen aldi guztio zuen bideokliparen zerbait? Ongi dago. Ibizan eta Bartzelona grabatuta dago. Oso ondo eta zerbait gehiago? Ez, sorpresa da. Bueno, asko sentitzen dugu, baina agurra eman beharko dizuegu. Txantxigorri erratirik. Diskoa Salgai ateratzen duzuenean, kopia bat bidalko diguzu, ezta? Bai, noski. Oso gustera egon gara hemen. Espero dugu berriro bueltatzea. Agur. Jadanik joan dira. Eta berain, txarraketan gara jarriko dugu. Hauek dira jokoaren alabak. Kanta bat jarriko dugu, eta sematzen duena Miguel eta Bimbaren diskoa eramango du. Bakarrik disko bat daukagu sarian. Lehenengo deia. Kaixo. Kaixo, horrekin hitz egitera nahi? Ni Adriana naiz Donostiakoa. Nola ditzen da azena jarri dugun kanta? Miente meidi. Ez, asko sentitzen dugu. Agur. Beste dei bat. Alo? Horrekin hitz egitera nahi? Carlotarekin zer hautzekoa. Nola ditzen da zera jarri dugun kanta? Lehenengo, esan nahi nuen, ni oso ona naizela surf egiten. Eta Miguel Buse oso guapoa da. Vale, bueno, eta nola ditzen da zera jarri dugun kanta? Como un globo. Bai, zoriona. Bueno, orain txapelketa bukatu da, eta beste gonbete bat daukago. Kepa Junguera! Gabon. Gabon, zengo duzaude? Oso ongi. Gustatu ez daizut eskolarri honetan Miguel Boserekin lan egitea? Bai, oso atsegina izan da. Eta laguna bezala nolakoa da? Ez dauka eta azte asko berarekin, baina oso bete bateak Iragarki bat eta guardatuko gara. senda, biba, animaliak, atrakzioek, janariak, dena ongi pasatzeko. Etor zaitez familia guztiarekin. Eta zure disko berriak noiz aterako da? Hurrengo hilabetean. Egingo duzunan dizidaren bat? Bai, Amerikak eta Espainiatik joango naiz. Bueno, erratxaila bukatzen ari da, eta gura esan behar dizugu. Oso ongi egon naiz, agur. Agur. Irratsaioa bukatzen ari da, eta gu ere bai joan beharko